Kaixo lagunok, Floridatikan, arratzaldeon eta Euskal Herrian Gabon, noski. Gaur konbidatu berezi badaukagu, gaurko tertulian, eta da Jon Ibarluzea. Kaixo Jon, zer moduz zaude? Opa, oso ondo ez, hemen ja. Afaldu barri eta hori, placer bat zuekin hemen tertzulin, jau eukitzeko aukeri eukitziaz. Gu ere pozik hemen zaudela eurekin konpartitzeko, zer zure esperientziak eta bar, aldi berean daude baita ere tertulian, Pakito Lujanbio, aski ezaguna, ez du aurkezpenik behar, baina beste konbidatua Lucio Lakak bai, zeren da, estreineko aldiz, aida parte hartzen, Txula izeneko podcast hontan, zeren esan nuen bezala, orain arte txiktxakan egiten ditun podcastak eta jarraituko dut egiten, baina hor izango dira gazteleraz. Eta pixka bat nire barruan gatazka txiki bat naukan, ez? Euskera eta gaztelera eta nazi eta ez nazi eta batzutan euskeraz, bestetan gazteleraz, eta esan zergatik anez egin euskeraz soilik eta beste izen bat emanez, Txula izena emanez, berez gaurkoa da lehenengo saioa eta zuzea, naiz noski Jon Ibarluzea lehenengo konbidatua atal berri hontan. Baina ari nintzen esaten bezala, Lucio Laka, aurkeztu zazu zure burua, zeren nik ezautze zatut, oain dala gutxi ezautu ninduzun, zintudan, baina, pixka bat zure nondik norakoak aurrera jo aurretikan. Lehenota bat, arratzaldeon, Juan Inaziontzat, Gabon guriltzat, eta hori, esan dozun modura, pelotan egin hemen modura, gaur debuta ingo dut Txulan. Niretzat zer egin barri honetan. Eta hori, personalki, Juan Inazio zuk enduta, beste tertulian hobiak ez dut harremanik eduki berarekin, eta placer bat, eurekin konpartitzea, eta entzule guztiakin. Nungoa zaitu, Lucio? Mendexa. Lekitiotik 2 kilometrera, esautuko zuen Mendexa. Eta pelotari bezala nundik norakoak ibiliz? Ni pelotari bezala debuta Napolesen egin naban. Napolesen, laroita batean, temporada bat jokatu neganan, handik gerriko lezino batea astorren izan, eta laroita bilan Barcelonan, laroita 3 eta 4, barriro Napolesera buelta hon izan, Napoles harratu zen, eta laroita 4 eta 5, Piedra eta Gereztuaz, Gernika Durango, eta handik Okalara, laroita 6an. Da Okalan jokatu nahan laroita 6, laroita 7 eta 8 dano dakigun arazo datorri zan, eta laroita 11 arte egon izan Okalan. Okalan jokatzen da. Tampan bizitzen, eta Tampako kuadroakin, gero sartu, laroita 8an sartu ginen, huelgan urtebete bakarrik, eta hori adostu zana grebalari batzuk sartzea, eta hori gogoan izango zuzuk Juan Inazio. Eta hori Tampako kuadroaz Okalan sartu ginen. Egunen batian itzengo dugu Lucio Napolesi buruz, eren oso apenas gutxi dakigu, Napoleseko ibilbidea, baina, hainbeste dago berbaiteko, beste batera gutxi. Ni dakidana kontatzeko ez dago problemarik. Oso ondo. Jon Ibarluzea, esan dedan bezala, plazerra handi bat, eta lehenengo galdera, Ibarluzea abizen oso ezaguna da zestapuntaren historian, atzera joezkero, famatuena Tarzan Ibarluzea. Alakoekin familia harremana o zenide berberakoa zarete, o ez dakazu ezer ikusirik? Tarzanekin justo esan nire aititzen lehengozu Tarzan. Eta hortik daukeu familiako aidetasun hori, baina nik ez dut euki kontaktuik familia horrekin, ez daukete euren barririk ez ezer, baina aitzitzek kontausten hori. Tarzan zela, beran lehengozu bat, urrineko lehengozu bat. Bitu. Beste gauz bat, entzun nuen, lauzirike bezala ezaguna zaretela Markina Xemein inguruan.
Bai, gu biziga, hori, Lausirika baserrian, baserri baten, eta baserri horren izena da Lausirika baserria. Ordu norti, bueno, nire aitxai beti deitu izetzi markinen Lausirike, Lausi, eta gero niri bekuadriak ukasiat esan deitzen Lausi, eta, bueno, mote horrekin geratu naz nuke. Eta inoiz pasatu zitzaizun burutikan debuta edo pelotan hasi zinenian Ibarluzearen ordez Lausirikaren izenarekin edo garbi uki zenuen. Bai pasa bate burutik, izen hori aldatzi, Lausirike modun asti edo Lausi modu, baina hori. Karo, niri hasi nintzen jolasten, ja Ibarluzeakin hasi nintzen, hori, 11 urteekin edoran, da Lausi gero berandu hasi esan deitzen lagunek, orduan enaban aldatu. Ja. Momentu honetan zenbat urte dituzu, Jon? 28. 28. Ikasketak ere egina dituzu, ezta? Bai, hori da, Gasteizen honitzen unibertsitatein, ingurumen zientziak ikesi naban, eta gero hori, beste master bat inaban, eta hori irakasle lanetan abel. Nutzabitz, irakasle lanetan? Hemen, Markina Xemeien, Berakruz ikastolan, hori nabil, DBH-ko etapan, fizika eta kimika eta biologia geologiako irakasle. Bueno, guk disiplina horiek albo batera utziko ditugu, zeren gureak bestelakoa dira, eta Lucio Laka, zu Gernikara joaten zara astelenero, Winter neguko txapelketa dala, konta iguzu zure impresioak txapelketa horrekin zer etortzi zaizun burura? Burura torten jat, gogoratzen zara residentzia kaltada, jokatzen zanean Gernika, 80ko hamarkadan. Bat baino gehiago jokatu izan dut. Hori da. Da, egun horretan ikusten gendun frontoia holan. Ez? Edo, 2005 bat zarrera egote zin. Hon emoten da bena da, hori postasuna holan ikustia frontoia, ez? Lehen 80ko hamarkadan urtian behin, ze bestelan ezin egoten 500 personarik hori, Katxinek eta zuk eta Bolibarra jokatuta ere, ez? Hori da, postasuna ematen da, frontoia holan ikusi. Bai, eta bueno, orain arte, iaz joaten zinen, orain arte aurten ikusi dezuna, zer burutaz... Iez be honen zan bai, tenza. Ontze ikusi dute? Bestak ikusi dute aurten igual, pixkat bikotiak orekatu edo onarte, ez da, iez partido txarra hauek egon ziren, ez? Aurten partido, bueno, orekatu hau ikusten, onarteko behintzat orekatu hau ikusten ditu. Bai, iaz, denoko gehienok dakigun bezala, Erkiaga eta Jon Ibarluzea atera ziren txapeldunak, aurten ere asko faltada noski, hasi besterik ez dute egin, baina itxura ona ematen zaie. Lucio, hitzez edo bertsoz, entzuna daukate bertsozaleare bazarela, nahi baldin badezu esplikatu edo kantatu edo nahi dezun bezala Aritz eta Jonen arteko harremana edo zer jokatzen ikusita ze sortzen duten? Bueno, gazte denporan ibil nintzen bertso eskolan, hori Napoles eta Floridara jun aurretik, eta zozer beti gelditzen da, ez da? Bai? Eta, bueno, saiatuko naz, neure aportazio txikitzea egiten. Venga, baka dut da, bai. Oso bikote orekatua, defentza eta errematia. Jonen rebesa segurua da, Aritzek errematia. Sorpresa egon daiteke baina, zilegi da esatia. Aurten ere presta egizue txapelarentzat
tokian. Oso ondo. Earra, Jon, earra. Jon, ez alda gehiegi aurreratzia tokia itia txapelari eta olako kontuk, tentuz ez alda jokatu behar, Jon? Bai, nik uste bai, ez. Ondino txapeketa guazi bestaik ez da egin, ikusi guz ja lehenengo jornadetan be sorpresak egon dizela, eta bueno, gu bagabiz gure lan aitzen, hor jarraitzuko gu, alik eta papel honen aitzeko, baina konstiente gaunio asko batzen dela, eta urrinin dauela txapelentzako hueko hori itxia. Nik... Bueno, parkatu, Bai. nik matizau dut ondo, sorpresa egon daitekela. Baita, Bai. hori aritzek guain dela bi aste edo iragarri zigun, da kasualidad ez dakit, baina urrengoan alaxe gertatu zen zeakin neurreistikin. Eta, Jon, nik dudan euskan zure jokoarekin, baina gero eta hobeto ikusten zaitut. Ez dakit pakito idea horretan dagoen, baina aurrekoan kontra horatzen zein kontra zineten, bai Olaran eta Zabalaren kontra izugarri ondo ikusi zintudan. Bai errebesaz, bai eskumaz, bai trasteatzen. Pakito, ze itxura hartu jokenik? Kaixo denoi di, Juan Ignacio, Lucio eta Jon, kaixo eta bai, aurreko esaten da bezala aurreko lepotik burua, bai Aritz eta bai Jon, ezta? Eta esan duzu, Jon, 28 urte dituzula, bi partida jokatu dituzu Gernikan aurten, eta agerioak izan dituzu leke izango ditu 30 eta Zabalak 36 oso korrez banago. Eta zu baino ibilbide luzexioagoa daukate, olako mailako partidetan, baina ikusirik bi partidak ikusirik zorionez zuzenean ikusi izan du, azkeneko hau ez, baina aurreko zuzenean ikusi izan genuen. Eta beteranoena zu emate zenun. Atzean beteranoena zu emate zenun. Juan Ignaziok esan du bezala, errebesez asko jokatuz, oso ondo altxien luzatuz, baina beti buruekin. Buruekin ez saiatzen kanto sartu behar dut, baizik, ez du galdu behar eta altxa behar dut, baina ez zoroa bezala goiko azkeneko losa bilatuz, baizik beti zentzuekin. Eta eskubilakin ere beti aige hitz egiten zure errebesataz, baina eskubilakin ere atzeratzen desunean ederki moldatzen zara, ondo pasatzen dezu, eta esker paretea. Eta gehiena, bai iaz aurreko urtean da, aurten, erkiagarentzat, atzera edo bizkar zain leiala eta oso aproposa. Oso ondo betetzen dituzu haren aholkuk, harek esaten duzunean altxa, jokatu errebezez, bakarrik ikusi zaitut lizentzia bat hartzen, da gogoratuko duzuzuk. Lehenengo partidan, Johan eta Leken aurka, irabazi zenuten 15-14, oso korrez banago, lehenengo jokua, eta bigarrengo jokuan zindoazten irabazten 14 eta 9. Eta ordu nik uste du pixka bat eta zinala aritzen aholko lerro hortatik, eta 9an edo harrapatu zenun botelasterrean eskubilokin, eta bipareta bota zenun azpiatea zen. Gogoratzen duzu hori, ezta? Bai, gogoratzen dut. Nire bat eskerrik asko, berba horregatxik. Eta bai, zuk erasun ez, azkenin, ni Aritzaz bokatu tenin, zein izen bidan nire papela, Aritzaz berba asko indot, zelan jokatu bigun definitzeko, eta hori da nire papela beti izen bida hori, pelota gutxi galdu, Aritzi lagundu, bidanin altzau eta atzera heldu albanaz atzera heldu, baina besteran ez urten nire papel horretatik, ez, azkenin biotena baki zein da, nik hori eitzen badot, gero eta Aritzek ez da bela faietan, aurrin beti erremateten da bela, eta tantu oso ondo amaitzen da bela, orduan, nik nire papela ondo betetzen bot, partidun ondo jongo gara.
Eta bai, gogoratzen zuk esatezune tantu horrekin, 14 gino izan, eta bueno, bentajatxu geuken, aritzek esazten tanto dana ezi importantik, eta ez arrizgetako, baina bueno, neupe ikusi nahan hor zabalibueko bat egon alzala, eta arrizgatzi erabakina ban, esan izen aukera honena, naho itxute gainera hor mabikuko lan botatera, eta hoxe, txapapera juzan, baina bueno, bestelan partidu indeko beste anaz, hoxe, ustoraz, zeuk esasun modun, hortxe, ibili binaban lekun modu nitzela usteot. Jon, iazko txapelketan partidoren batian edo neko larri ibili zinen memoriak espadit utxe egiten, urduri xamar jarri zineten, baita aritz ere bai, herrian agian presio asko, eta bueno, ezin deskonektatu, gaizki pasazenun iaz edo nolako bilakaera izan zuen txapelketa iazkoak? Bai, iaz akoratenaz, ligillako 3. partidu, Ladutxe eta Gorkaren kontra, nitzen bape beroso ibili, normalin faietan ez zen pelota asko faiona bazan, palo asko, utzegite asko, eta hor partidun bai sentidu nahan presio bat, set baten bigen zeilkatzeko, eta txapelketa guztixen be, bai sentidu nahan presio bat, hori, enengun oitzute bez maila honetako txapelketa jokatzera, erritmo horretara jokatzera, eta gero Winter Series da azkenin txapelketa importantina, bai, orduan reperkusio gehien daukena, eta bai herri mailan eta inguruko herrixetan be, asko segitzen den txapelketa bat, orduan bentipe asko komenteten da burren ingurun, eta denpora osun bortxe, buruei buelta asko emoten egon nintzen, partidu hori baino lehenago, eta azkenin hainbeste buelta emon, bai sentiu nahan presio hori, eta utze egite horren nipentzeto presio horrek eragin da izan. Baina, bueno, gero lortu nahan buelta emoti, ikesi nahan partiduk zean preparau bitxua zen mentalki, eta nik uste otoin ja, partiduta asko be presio gitxeago bak eguten azera, zango neuke bea presio bari noiera, alik eta onduen etxera, tranquil jokatzera, eta hoxe, baki tranquil jokatu eskero, gauzak nahiko ondo urtengo dizela. Bai, Laka, atzo bertan hemen Floridan nagoela, nire garaiko pelotari batekin izketan, da esatezia nola ikusten egontzan ikusi ditun horrek azkeneko partiduak, eta esatezun sekulako meritua daukazuela, zeren azken finean hilabetian behin edo jokatzen dezuez, eta are gehiago, Lucio Laka, kontuan hartu gure garaian, egunero kantxan geundela, partiduak edo Bartzelonan ere noiz nahi, hoiek berriz, hilabetea batian behin, ez? Eta Jon Ibarluzea bezalako bat azken finean oso ibilbide motzaxamarra ukidu profesionaletan. Ez da hartzekua ere, urduritasun hori sentitzea 2000 lagunen aurrian. Asko nahiko itxen dabe. Daozena, gu baino, bainazio, zailduago, ez? Honek preparagoa daoz gu egotik ginen baino. Deixa preparatzen dira. Eta partido gitxiaz holan egotia, konzentrazio hori mantentzia merito handia daukate. Eta nivela daukate. Bai. Hori, Pakito, ire memoria elefante horrena, konta egu pixka bat, Jon Ibarluzearen hasiera Mexikoko torneuan guk entzuneo bador mutil bat markinarra eta joder oso poliki jokatzeuna eta gainetikan torneua irabazi zuena. Pakito? Bai, pixka bat, eske horre Ibarluzea entzuten genuen edo hau, markina aldeko berritxu aldeko eta olako txapelketetan, baina ez goi mailako txapelketetan. Eta uste dut izan zala maiatza ekaina 2022, horri izan zan torneo bat, txapelketa bat Mexikon, 8 bikote sinatela uste dut, eta beta buei edo olako bat izena, Juan Ignacio hile semeak ere jokatu zunan, txapelketa hua, eta txapelketa elitekoa zen, ez ziren orduko Goiko, López, Arkiagata hauek ez ziren, baina Tamburildegi, Ladutxe, Portet, Oienar, hainbat esan den bezala, hile semea, Jon, Ibarluzea,
eta Ladutxek eta Ibarluzeak irabazi zuten, eta ua ere frontoia, Gernikakua baino luzeago, nahiz eta gero beste ezaugarri batzu ditun, ezta? Eta bueno, orduan horre sautu genuen da, iaz, bukatu zunean Winterra, Erkiagakin, ez zitzaien favorito sartzen, naiz eta Erkiagak lehenengo Winterra irabazia zaukan Zabalakin, ez zitzaien favorito sartzen aurreago zauden Johan López goiko leke, ezta? Baina lehenengo partidua zailkapenean, hiru set eta irabazi ziotenien Johan Lópezi, ja esan genuen, kontxo, hemen badago zerbait, eta ikusi genuen gaina Jonen jokua, ezta? Jonen jokua, gero bigarren partidua izan zen Arbe Mantxiren kontra, erresirabaz zenuten, da lehen Juan Ignacio gaipatu duen bezala, pixka bat berakada izan zen duen Ladutx eta Gorkan aurka, pixka bat nahi pena ematen zedidan, zatik zailkatu intzinaten finalerrira, taldeko lehenengoa zinaten, eta zeuden pixka bat buru makur gazigozo, baina zuk esan duzun bezala, gero finalerdian Olaran del Rion aurka, zuk ateazen ditun babak eltzetik, eta alderantziz, ari zan esatenan, nik ez dute hain ondo jokatu, eta anekdota politia izan zen, igogailuen zindoaztela, kasetarien gana, zuzeunden ez aurreko partidan bezala, baizik gora etorrita, eta esan zen, eta urrengoan gehiago, eta aritzen behiratu zizun da, gehiago oraindik esan zizun, gogoratzen duzu, eta gero, aurreko liga, zuretzat, nahiz eta ez dituzun txapelketa asko jokatu, oparo izan du da. Gero, irabazen duten Winterra finala goiko eta leken aurka, eta gero Bilbon Iron Cup berriro bilak irabazen duten. Gero, etorri izan Markinako Grand Slama, ez zen irabazi, baina finalea iritsi zinean Olaranekin, Barandik handa tal Lopezen kontra. Beraz, aurreko liga, naiz eta, noski, rankingea begiratzen badugu, ez zaude aurrea, zeren txapelketa gutxi jokatu dituzu, konparatuta o alderatuta beste pelotari batzukin, ezta? Baina, ibilizean lekutan, oso txukun ibilizea, eta oso ondo, eta emaitzak hor daude, eta aurten hasieran favorito baldin bazinaten, oan uste dut bihurtu zaretela, hemen ezin da eserrezan oindikan asko gelditzen da, ez ustekoak, baina, lehenengo urratzak oso ondo ematen izaten. Jon, aurreko urtean da enteatu zinenian aritzekin jokatu bihartzen nula, ze etorri zitzaizun burura, bildurra, ilusioa, ze sentsazioak sentitzen ditu batek alako egoera batean figura ondinarekin parekatuta dagoenean? Pos handize sentidu nahan, ilusio asko. Azkenin, ni bentrenetan ibilina beti alik eta maia honenera heltzeko, eta, notizio hori mondoz dien ina Winterra jokatuko nabala igez, posa eta ilusio asko, gauzak ondo itxeko, ez? Eta gero, komenta ustien pixka beran dutxua, aritzekin jokatuko tela, da ondino, pos geixa. Baina urtebete harinan nengun bai Markineko Gran Slama jokatute aritzekin, eta, beraz beha pixka tratu pixkat bai baneuken, eta berak banekixen bera atzelari zei asko laguntzotzen da, ikuritxe bai Zabalari zenbat lagundutzen, eta ni asko jokatu azan pare bat partidu eta zenbat lagunduzten, oso gustora beraz barriro Winterra jokatzeko keriukitxiaz, eta ilusio handize sentidu nahan notizia hori mondoz dienin. Kimika ona dago zuen artean, aritz eta zure artean? Ni aritzekin oso ondo elutena, asko zorrotzet, zeberak pio bat lagunduzte ez, bai partidutako presiñoi egentzen, bai esaten maia horretan zena jokatu bidan, segun ze pelotakin ze komeniaten, azken baten afizional maiatik profesional maia horretara, bai bada salto handi bat, eta ez da inor esatetzun zeran adaptatu joko barri horretara ez, eta ni suerte handi zeukiotor kasun, nire lehenengo pausu profesional maian aritzekin izendi, eta aritzeke asko lagundu dozte maia horretara adaptetako. Lucio, nik aritzi hartzen dio tankera,
bere garaian guk Artian, Bartzelonan, nik garai hartan 16 urte neuzkan, eta negua pasatzera etortze ziren figura guztik, ez? Los Ases orduan garai hartan deitze zieten bezala Ondarrez, Gurbide, Txino Bengoa, Lekube eta bar, eta tarteka jartze ziguten Ondarrezakin da Gurbiderekin da. Haiek haiekin jokatzen zenun normalian baino gehiago, zeren txarra kendu, pelota aukeratu, veteranuaren jakinduria harrigarria da zenbateraino iristen dan, eta nik ikusten ditudan ian Aritz eta Jon jokatzen, sensazio berra sentitzen dut, ez? Figura, ja, 37 urte dauzkana, kriston esperientzia, eskarmentu izugarria, eta gazte bati, azken finean, 28 urte, baina, bueno, oraingo 28 urteak eta gure garaikoak desberdina dira, ziero, zeren, agian, urteak, jokatutako urteak hartu behar dira kontutan gehiago. Zuk, Lutzio, veteranuaren ezaugarri, jakinduria, takit, konpartizun? Bai, nola ez konpartitu. Ariz dago gontxe, hori, saso veteranizan, saso gorenian, zan daigun. Eta jokuan, bai. Betxu, bere maixua zegoen izan Fausto Larrenagaz, hori ies edo, horren komentarizugaz gelditzu nintzen. Zaban, Arizek rebesa, rebotie, beti euki dau. Baina ezkeon, eskumiaz be, tantu gerrez amaitzetzu eta oso ondo marketetzu, ormabezak eta hori. Eta horren adibide da, eskumiaz zelako, gogoratzari pasan azteneneko lehenengo zeta. Lehenengo zetia, bueno, hasi zan, lehenengo tantuen, Kriston Kostaue, inok itxoten espanin, pra. Eta gero eskumia sartu bazan, hiru bat ormabi, eskumako marran, baina klabaoz, Eta hori, komentariz hori, Faustona nahi zindote ateramen. Eta, bai, hori veterano batek, atzelari zentzat, nini aurrelari zeizen nintzen, baina, aritzen dako aurrelari bateaz, nik usteot, atzelari zentzape, biharra asko erreza izango dela, eta adintzi, eta beste kuñatxu bat nahineko, beste aipamen bat nahineko egin, Aritz eta Jonen arteko zu kimiki deitzuzazu, nik komunikazioa deitzuko neko. Ze berba gitxi egin, eta ze ondo konpontzen dire. Hori, beste bikote guztizek txokalaz estiaz, lepuen jorra, honek, Aritzeke arpeira apenas behitzen dira, eta ze kimika, ze komunikazio ona daukate. Horretan, harritxu eta sorprendio ditxena, onerako, onerako. Eta keinu bat, oso ondo konpontzen dira. Bai, puntualizazio ona iruditzen zaiz, zeren gauza bada hori, berba egitea eta gorputz hizkuntza hori, eta bestea da imintzioa keinu batekin, eta gaiatakoak ere, Egurbidek eta Ondarrezak eta ez ziguten asko hitz egiten, baina hitz gutxi batzuk ondo neurtu eta ondo esandakuak eta gestoak eta 3 edo 4 pauta emanezkero nahikoak izate ziren. Jon, zuen artian ere alakorik ematen da, leno Pakitok aipatu du hor partidu harretan bota zenunian da pifia edo huts bat egintzen unian da aritzen buelta eman da begiratu batekin askotan gehiago izaten da ez hor atzea jun da sekulako txapa eman ez? Bai, hori ormabiko txarra hori botan amanin, aritzek behituzten eta nire ulertu noten bota azten begiradiaz, hori ezeuela ondo eta lekurkanpo egon zala. Eta bai, komentago zuena, ez? Begul berba asko ez dugu, eitzen tanto bitxartietan eta hola, baina, bueno, partidu hasi orduko, bai, eitzen dugu beti berba, aztin zier, edo bertan partidu egunien be bai, bakoitzan egin beharra zein izango da, partidu horretan, zena jokatuko dugun, bisok objektibo bardinera heltzeko, eta gero be bai, deskantzutan be, beti komenteto guzo zer, zelan doien, eta zelan jarraitzu biogun. Eta gero hori, tanto bitxartitan eta hola, berbagitxi edo gestukin be ondo komuniketega.
joan den asteleneko partiduan, iruditu zitzaidan, Jon, gehiago trasteatu egin zen nula. Trasteatu, igual azaldu inbiarda zeren oso zaleak edo ibilitakoak ezpagera, ez dute termino hori ulertzen, trasteatzia zer dan, ez trasteatzea da, pelota leku desberdinetara bota, naiz eta errebesakin izan zure kasuan, ez, denak atzera bila joan beharrean, hori bien artean utzi, Gorka Sorozabalek aurreko batian oso ondo egin zituen olakoak, eta Gernikako bezalako kantxa batian sekulako mina egiten da ere, hor amarrea, ez, aurkaria txulako britzea juten da nian, eta zuk botatze jozu frontizer dira, pelota botea amarrean edo egin dezala, eta gero errebotetikan, zeren askotan estrainua bezalako egiten du erreboteatzeko garaian, gehiago saiatu zinen edo nola... Nere impresioa da, bestetan baino asmatu zenula edo bota zenula sarriago. Kasu horretan, baina genune Zabala mobidu pixka gehitxua, holarani joku gendu eta Zabala mobidu ez, orduan ikusten agan Zabala, nik rebesa sartzen aganin hasieran oso atzin gelditzen zala. Eta ikusten aganin hori, zuk esan modun ez, amarrera edo botaten agan, bixen tartin jausteko peloti, eta gero horrek rebote luzbe, ez da asko urtetan, orduan, holan perrebotea bezkero, bastante forzaute rebotieta ban, eta orduan gero, aritzepe, aurren hartu eta maitzeko aukera geixa sortu albazan, gero ikusten agan Zabala aurrera txoa jute zala, horre alegintzen itzen, altura geixa mon, eta geixa altzetan, eta bebai pixkat pelota barrixaz, Zabalan eskumi topetan bebai, pare bat botan otzezan holan Zabalera bebai, zean atzetik eskumiaz aritzi aurrin kentzi oso gatxada. Eta holan aritzek aurrin betopau bazan pelota batzuk, gero oso ondo amaitxu bazan akordun bai, bilinitzen errebesaz pixkate joku mobidu nahi Barkatu horren arire badukete galderatxi bat, neupe. Gogoratzen zara horre, Joan, amairu amabi hortxe olako tantadore bat erungo zenduen, eta honek olaranek rebotien sartutzuen eskumiaz txitxaka. Zuke, salera, salera urtean pelotiek, eta sartutzuen hori, eta aritze torrezatzen zeuana, eta hor dutxe izan duen, berba, konturatu izena. Esan etzon nire albonoa zen, zigur esan zola aurrera botateko. Hor pelota bizizaz, olaranek errebotien mine etxetzuen da. Ez da gogoratzen mazara, zer esan zuen, baina neuke, pentsau inaban, zigur esan zola, ez botateko hainketara, edo ez botateko horre salera txula ingurure, ez dakit, igual ez dago goratu. Horre komenta ustena, hori beraua joteko frontizin eta ez botateko hainbeste alturakin asko urten daizen. Kasu horretan hori, bastante aurren hartu nahan, da pentsa nahan, helduko nitzela atzeko hormara, baina, enaban ondo kalkulau, eta horra txike monoten altura asko, eta gero azken nitzen eze heldu atzeko hormara, asko urte ban errebotin, eta ularanek hor mine indoskur. Eta hoxe, aurrera, legindu nitzen, beraua bota, eta ez urtetako gero errebotin hainbeste. Konektatu aurretik, Pakitok esate zidan, Jon, eskumaz ere oso ondo moldatzen zarela. Zer sentitzezea erosoago, errebesez, eskumaz, konfiantza gehiago, zerrek ematen dizu? Errebesak, askoz be konfiantza gehiago. Nik ustot errebesakin ja sartzeko orduan be, asko be konfiantza gehiago dauketela. Eta eskumiaz, bai daukete tarea pendiente bat ondino mejoretako eskumiz, alegintzen eskumiaz beti albotik bota, eta kruzetan, baina, aurreko partidun be askoena bazan kruzau eskumiaz, orduan hori bauket mejoretako ondino hor. Kruzau eta pixkat gehitxua altzau eta delanteroe paso bat dotzetan. Aritzek esaten dizu zerbait eskumaz jokatzean gatikan, nahiago du zuk errebesaz jokatzia edo orain arte ez dizu ezer aipatu horretaz? Ez, peloti barritxeanin bai ezatuzte errebesakin jokatzeko. Azkenin eskumia sartzen mana delanteroek entzi oso batxada. Eta gero bai motezte golku modun, batez be hori, gerrinke jokatu gonin, goitxi bera, espoketo ondo ez boteteko, ze ez dotzet kentzen delanteroa orduan hori. Albotik eta kruzeta.
Pakito, horre aipatu hobetu beharra, nik dena esan beharra dago, ikusten diot hobetu beharra, badakit oraingo atzelariek ez dutela asko erreboteatzen, baino errebotea oraindikan landu inberdezula gehiago, zeren batzutan, hori apuro xamarrian sentitzezea erreboteatzeko garaian, ala ikustezea edo... Bai, rebotin, ena otxute reboti eta bez, baina bai, pelota asko horre pasetan bostia gainetik, gero neuk rebotia behar izetetxua zenak, bai, izango da, bai, beste tarea badauketena, ze, karo, horbe forzaute txarto rebotia bezkero, gero delanteruke aurren hartzen dau, eta erretzan baitzen dau tantu, orduan, hori be bai, mejora honeike. Bai, Pakito, gero eta aurrea juntxapelketa, aurkariak ere hobeagoa, konfiantza gehiago, zer esanik ez, ligaskan sartzen danian, emana bezala ematen dugu horri izango direla, orduan erreboteatu beharra, gauzak ondo egin beharra, astelerean, bigarrengo joko hori nola ikusi uken, Pakito, larri, markagailuan binipin, hortxe ibili ziren, ire ikuspuntutikan, kanpotikan. Bueno, ne ustez, eleiek lehenengo jokuan, etzan kolore handilik egon, koloria bakarra gontzan, eta bigarrenian 11-7 eta 12-8 zijoaztila, besteak, arriskatzen hasi zian, olaran hasi zian arriskatzen, beste remedioik etzakan. Zen, 12-8 eta basi joan jokua. Eta, egia zen, pelota ikusgarri batzuk eraltza zituen, errebotzen, danurrea eta hau, baina, aritzek ere hor pelotan errematen bat fallatu zuen, eta, 12 eta ematezun, honek buelta dakar, jendea olaran eta zabalaren alde jarri zan, haien alde, odo behintzate hirugarren jokuan aizun, eta emozioa, ematezuna joana zegoela partidua, emozioa birsortu egintzan, ez da? Eta hor jendia hor animatu egintzan, daltu bat, eta beraiek baina, aritzek eta jonek ez zituzten papera galdu. Ez zituzten papera galdu, eta egin zuten, ordu arte eutxi, azkenian, falluk etorri ziren bestaldetik. Orduan, gehiago izan zan, ematen zuna izugarrizko buelta, gaseo zan zea izan zan, besteak, ez ziren urduri jarri, eta hortxe ontzan gakua, ez ziren urduri jarri, besteak, buia animatu jendeakin, baina nik ikusten duen, ez aritzek eta ez jonek ez dutela partidu arriskuen ikusten. Jon, hala da, barrutikan, Jon? Zer esan? Momentu maten bai gulpento, ama bine igualoakoz, baina, guk justo ez gendule zer txartu egin ez, Pakitok esan da modu, neure pegeixa arriz gauen, hortik etorri zintanto batzuk, gero aritzen remate batzuk oso ondo bota bazan, baina holaraneke heldu izan, remate horreta bebai, alzin jautzi horretantu gure alde tranquilamente, da gure alde jauziko bazin, baina eta amaitxun gozan, baina, guke bardin segidu bilgendun, benkixen ordura arte bostanto segizen euren alde jauzi zile, baina guk holan jarraitu ezkero, gure alde be jauziko zile, orduan, holan txize jarraitzu gendun, kalma hori manteni dute, eta azkenin gure alde jauzi zin bai. Eski, Luzio ikusi zedun zuk ere arriskuren bat, edo hauek mendean hartuko dituzte? Arriskua, emote zuen gidoia preparatuta erun zuela aritzek. Emozioa egon, ez? Partido politxe ikusi zan, publikua beroten izan, gero remataban eta kitxo. Emote ban gioiak ikusala. Berak, Pakitok esan dau pelota bat, erremate bat. Nik uste dut bi utzi egin zituela, bi remate, bi kostau txapaspira. Hori John Beck horatuko da, baina. Uste dut bi, hori da utxe. Gero, amairuna zauzela, sartu zantzakera, eta zantzakabo, ez? Ondo, set politxa ikusteko. Publikua, bakar, publikua normalian makalen alde goten da, ez? Da, beste zet bat pelota ikusi nahi du. Lehenengo zetak ezaguan ze ikusirik. Batipat, irugarren zeta ikusi nahi, emozioan. Bueno,
Bai, hirugarren seta ikusi nahi, eta hirugarren seta ikusi ezipe, emozioia markagailoa, behintzat, bigarren nian. Bai, Jon, lasaitasun ederra, guain 8 puntu dituzue, aritmetika kontutan hartuta, ez zaudete zailkatuta, baina desastre bat gertatu beharko litzateke zuek aurrera ez egiteko. Bai, guk hori negendunez, lehengo bi partidutan aldik eta punto gehien bildu, kasu honetan 8 puntu bilduguz, eta oso pozik ez, alde horretatik, eta zuk esan duzune, matematika kontun hartute, ondino ez gaza hilkatute, baina, bastante gauza gertatu biko zinez, bi utz amaitzu partidoanak, Johan eta Leke bi utz irazi Baskei eta Urrutiari, gero Baskei eta Urrutiak guri bi utz irazi, ordu, esan ginke más o menos zelkatute gauzera, ondino ikusin biko da, baina hori, oin gaina bete eta piko daukegu urrengo partidu orduko, abenduako 30 jokatuko gu, orduan pare bat aste tranquil hartu, eta gero ja hasi barriro ensaietan, eta topera preparatzen partidu horretan ondo goteko. Zenbat ensaio egiten dituzu astean? Astin bi ensaio itxitzuak normalin, eta gero hemen barisekutan markinen jokatzu guz bai partiduk lagun artekuk, orduan hori, 3 ensaio gutxu gara bera, astin. Santi Olabek antolatzen dituenak? Hori da, Santik organizeten dauz hemen barisekutan markinen partiduk, eta horre jokatzen dugu. Hoiek zer izaten dira, akara de perro, esaten da bezala, edo lasai, nola ibiltzen zeate barikutan? Lagun arteko partiduk izaten di, baina bai, askotan pikete gabe bai, ez? Askotan jokatzen dute Zabalan kontra, eta pike hori bai sortzen da, ez? Gero, ez da una ino galdu, gero Winterren behalkarren kontra jokatu bigu, orduan sortzen di pike batzuk, eta ondo torteak guri partidu horrek, kantxan ondo goteko. Eta erkiagarekin ensaiatzen duzu edo partida jokatu arte ez dituzue, ez dezue kantxa konpartitzen? Bai, erkiagakin ensaiatzen du normalin astelenetan. Jutea Winterra baino harinagoa, eta erkiagakin ensaiatzen dotorre erkiaga eta beste bikin, Urresti, Matzi edo etorten danekin, edo batze garenekin, eta hori, etxen dugu horren ensaio bat, gero partidu ikusten gelditzea, eta hori, normalin erkiagakin astelenetan etxen dugu. Pakito, guain ikusten ditugu neguko txapelketa jokatzen dutenek, Winter alegia hori teleberrin, eta hor ejertzitzuak egiten, gimnasioa, auta bestia. Jon Ibarluzea nolaku haute dugu? Aritzen eskolakoa, legezarrekoa, mendira bueltatxo bat eman, da deskansatu, edo galdetu beharko diogu, gimnasioa zapaltzen duen, crossfit egiten duen, edo... Bai, nik crossfit eta ez dut ditzen, ez daukete beste batzuen modun entrenatzaile personal bat, baina gimnasiora bai jutenaz. Kuadriak puntetega, betiko lagunek, da hori astin pare bat biderez edo, jutea lagunek gimnasiora, men markinen, eta danon hartin ditxugu entrenamento bat, laguntzo estena horrepe fizikamente ondo mantenitzen. Baina, entrenamentua gogor edo patxanga bat edo nolako izaten da Lanetarik egoten da, bai, ez? Batzutan gogor entrenetan dugu, beste batzutan berba bitzen dugu, hori azkenin terapia bat da, ez? Psikologikamente ondo goteko, orduan, bai, lanetarik, baina normalin astin pare bat entrenamentu hone beti itzen dugu. Ze polita da, Pakito eta Lucio ikustea Gernikan, hori Jonen kuadrilan atzian denak eta hori buliak eta zalapartaka, babesa hori ikustea benetan izugarri polita iruditzen zait. Pakito, nola ikusten dek Jonen taldea, oaindikan erabakitzeko zeak, hor gertatuko, ez da? Bai, eta, hortan sartu aurretikan pixka bat Lucio esan duna aurreko asteleneko partidura gidoia, ez da? Hoi gure eskualdean, da basarri munduan, esaten diogu txerriaren egin ziola. Gizendu eta gero labana sartu. Aurrena gizendu eta txerriarena. Hoi esaten dugu. Eta, talde hortan daude Aritz eta Jon 8 Urrutia Baske 4, Johan da Leke utzakin eta Oraran Zabala utzakin ere, ez da. Bai, matematikoki, horreindikan, Jonek esan duen bezala, 4 puntora besteek edo bateke bere iragazi, baina
oso zaila. Hoi bai ezerren okarrik espaldin badago behintzat, oraindik denbora asko gelditzen da, eta abenduan 30 arte, sailkapeneko azkeneko jardunaldi arte, ez dute jokatzen Aritzek eta Jonek. Eta hor ere, nik uste dut, gaina da, izango da azkeneko jardunaldia, 10. jardunaldia, sailkapenekoa, eta daude 2 partidu. Lehenengo jardunaldian egon zidan bezala, abenduak 30ean 2 partidu. Eta bilak talde berekoak. Lehenengo partidu izango da Johan Lekerika Olaran Zabalan kontra, eta bestea Aritz eta Jon Urrutia eta Basken kontra. Orduan, hor ere kalendarioa zuen alde dago. Zeratik, aurretik zuen taldekoak jokatuko dute Johan Lekek Olaran Zabalan aurka. Eta hor, zuen partidua, igual jokatzen duzu da sailkatuta, erabat matematikoki sailkatuta, gertatu daiteken gauza da. Orduan, hoi bai izango litzake, aige hitz egiten aurrekoan Urresti eta Gorkak irabazi ziotenean Barandik eta Lopezi eta izan zen, txapelketako ezustekoa momentuz ez da, baina Aritz eta Jon ez sailkatzea ligaskara, hoi bai izango litzakela ezustekoa, eta ez dut uste emango denik. Neko zaila ematen du. Jon, nola ikusten dituzu aurkariak, hor Urreiztik eta eman zuten ustekabea beste taldean, ze bikote gustatzen zaizu, hor edo nola? Bai, danak gustotaz bastante ondo, azkenin txapelketa honetan maia handizia eta pelotari danak gustotxua ondo, baina bai, Einaut eta Gorka ikusi nagoa esan Barandika eta Lopezen aurka oso partido nahi txen, oso serio jokatzen, Gorka beran lekun, gutxi eitzen, eta gero Einaut betantuko oso ondo amaitzen, nik ustot ez usteku izezala, talde horretan hoi momentu Einaut eta Gorkak 7 puntu eukitzi, orduan arepe, gutxu gara bera ez dakit ze biko da ben zailkatzeko, baina nik ustot final erdietako ligila horretan egoteko aukera asko aukiesela, eta bikote hori kontun hartu biko dela. Eta gero, Xabi eta Imanolena bikoti be oso potenti da. Naiz eta lehenengo partidu galdu, nik ustot zer esan asko mongo da bela ondino, beste 2 partidu daukiez, aukera dana daukiez ondino ligazka horretan egoteko, eta ni pentsetot lortuko da bela sailkapen hori, eta hori da, gutxitxik askora jongo dizela, eta gero eta hobeto hasiko dizela jokatzen alkarregaz, eta ni pentsetot pareja oso gogorra izango da. Laka, txapelketak irabazi egiten du alde hortatikan, zer gertatuko da, puntuazioak, eta, pixkanaka argitu arte, ezta? Bai, horre konpetidu jotiak irabazitzen dago. Emozioi amotetzo, eta holan emozio gehiago dako. Nik uste, honek izan dozu aukerak ekuiko da, ez klasifikateko erkeak eta Jonek. Baina matematikoki ekuiko da aukera, baina nik uste praktikamente klasifikatuko da zela. Bestiak Barandika Lopezek ondino gerra mongo da bela, argi da, bai. 2 partidotan, bai. Eta emozio hori egotia importantia eta positiboa da pelotintzat. Bai. Jon, egoera berri hau, nola ikusten duzu, ez? Guaindala urte batzuk arte, pelotatikan, zestapuntatikan bizi ginen, erabat profesionalak, orain berriz egoera guztiz aldatu eginda, ez? Pentsatzen dut, nekez bizi leikela soilik pelota zestapuntatikan. Zu agian zea eredu modernoen aldekoa, produktua esan nahi dut, zuk ez dituzu ezagutu garaiaie gu bezala, zu ikasia zea, beste lan badaukazu, kompatibilidade hori nolakoa da eliteko pilotaria bihurtu nahi duen edo dagoen batentzat? Bai, argi da, momentu honetan zestatik bizitzi, oso gatsa gala, ez? Orduan, gaur egungo gumipe hori kostiente izen bidi. Hoi momentun ikusten da, astelenero beteten dela Gernikeko frontoie, eta jente asko abiela eta telebistapea postu handi zein da bela horretarako, baina
kirol honetatik bizitzeko ondina guztu pauso asko begeixa mon bidizela, ez da erretza amendi bizitzi bez. Orduan gaur egungo umik, argi ukibikoa beste eso zerbe pentsaute ukibikoa biela ez. Azkenin hobi modune hartu bida bez esti, eta, bueno, ertzen baki aukera hori egunen baten zestatik bizi alizeteku, danontzako asko posgarrexagoa izango da ez, zesti oso egoera honin dauen seinale izango da. Eta, bueno, bestio bitxarte honetan, lanin jarraitxubiko gu, baina gozatzen bebai, frontoeko lan ikustia, ze azkenin ikustot privilegio batzu garela bebai ez. Bakarrik sortzi pare jagau interren egon algarenok, eta esperientzia hori bizi aldogunok, eta nitzat bintzet oso polizia da ez, heldu gernikera eta frontoeko lan ikustia, orduan bueno, merezi hau ez, lan ordutatik kanpo esfortzu bat eitxi, eta fizikamente eta kantxan be ondo goti, txapelketa honek jokatzeko aukeri ukitzeko. Jon, 8 egun barru hasiko da hemen, Danian, temporada berria. Badaukazu Arra, Florida, pelotari bezala ezautzeko gogo hori, edo zure kasuan ez da sentitzen halakorik? Bueno, pizkat bai ez, azken inez esti bai izen da kirol internazional bat, Mexikora heldu nintzen, eta Daniara ez dut euki aukere juteko arte, lana gatxik, edo hemen winterra eta lana dauketelako, orduan bai baukete arro hori edo, egunen baten, alnazen heldu ez. Oin ja, 3. urte izango horbe 3 hilabeteko txapelketi organizatzen dela, orduan lehen zarratu ben, oin bintzete 3 hilabeteko temporada horrek organizatzen txuez, orduan ia hori pixkanakak egiten juten dan, eta jente geixak aldamen jun, eta neupe egunen baten aukeri ukineiken Ameriketa zapaldu eta bertan zestaz jolazteko. Esperientzi modun badabe. Paquito eta Lucio, Jonen maila nola ikusten dezue? Badaukala oraindikan hobetzeko tartea handia, kanpotika nola ikusten da? Gero berari galdetuko digu noski. Bai, bueno, segi, Lucio, venga. Segi. Hoxe daukala, hemen jolatzeko, behar esan ditu, punto pare bat esan ditu, eskubilekin, errebotean, esan du, hoxe daukala, beti dauka hobetzeko, hendikan, 28 urte, garai batian, Juan Ignacio eta Lucio zuen garaian 28 urtekin ja veterano bat izatezan, baina oan Jonen ibilbidea ikusita, lehen esan duguna, aurreko winterren denboraldian, sentorren ia afizionatutatik, etxean oituta olako txapelketa jokatzen, ez ditu hainbat txapelketa jokatu, hoxe daukala hobetzea, dudik ez, gertatzen da, bere lanagatik eta hau, igual zailtasunak izango ditu, igual hainbat txapelketak, horre udarakoak edo iparralden edo ez dakit, ezta? Baina beste hainbat pelotari gaina jokatuz eta bere sailukin da bere ikusten zailon seriotasunakin jokatuz, hoxe dudarik ez hobetzeko daukala. Lucio, zu izango bazuta Jonen entrenatzaile, zer azpimarratuko zuneuke ensaiotan hau egin behar da beste hori okuz hobera egiteko? Hobera Jonek asko sartzen dau. Pelota rebesaz, seguru da. Lehen ibilido zuen arira, mejora, 28 urte daukoz. Eta 32az, gehiago sartuko dau. Hau da, palo gitxia joko dau. Zuk hori Juan Ignacio izu. Pelotariak adin horretan, 28az oso adin hona da, baina 32 hori, asentau osaoz, nervizu gehiago kontrolatzen dozuz, eta horre margen handizadoko mejorateko. Danala, rebesaz. Rebesaz behorrek esan da modura, asko ikustezako, asko konfizantza gehiago sartzen da. Eskumiaz, hori, duda gehiago dako, normala, hori rebesisti da, eta, bueno, eskumia gona dako. Baina rebesista, eta hori, marken handizadoko mejorateko hor. Eta nik ze haukatuko nizan,
ondo ikusten da nik mutile horrek hainka lurrin daukoz, eta serio jokatzen da, eta ez dakit, ikustezako, zuk den aipatu duzun modura, gure denporetan baino, gimnasio, eta gehiago zaintzen dira, eta zaurkatu, ez toz ezautzen personalki, eta hori, asko guztetzen jaten pelotari batez be, serio, eta jokatzen dagoelako buruaz. Jon, ez zaitugu ezagutzen, pertsonalki hor barrun, zea gozia daukaten kirolari klasea, edo pixka bat, bueno, hortxe aleginak egin, baina gehiageri gabe, ambizioa onena izateko hori sentitzen duzu, edo, bueno, hortxe zailean. Bai, bueno, nik bai nahi dute mejora hau ez, beti da margena mejoratzeko, eta nik uste dut bauketxoa zela ondino hori, lehen komentagotxoa zen aspektu asko mejoratzeko, bai sentitut bai, aurreko urtetik ona, bai atxapelketa gehiago jokatute, asko be konfiantza gehiago dauket nelegan, eta asko be seguru hau ikustena, eta bai baukete mejoreta, bai uste dut mejora ona zela azkenen urte beti, baina bueno, ondino bilbide luzi dauketor, eta hori, bai baukete ambizioak ligultza kanpotik ez da ikusten, baina bai nahi uteldu ondino pixka goraua, ja iparraldeko txapelketa jokatzera heldu egunen baten, edo liga horretan, bai txapelketa gehiago jokatzeko aukeruki, ez hiru lau txapelketa jokatu, igazko modun, orduan bai baukete mejoretan segitzeko ambizio edo gogori. Oso ondo. Pakito eta Lucio, beste galderen bat, oraintxe daukagu aukera egiteko. Bai, nik galdetzen nahiko nioke pixka bat otsailean edo olako bat izan zen, entzuten da. Entzuten da? Bai. Otsailean edo olako bat izan zen, Juan Ignacio, elkarrizketa egin joken txitxakat podcasten aditzerkiagari. Eta izan zen de Olarand eta Del Rio aurka finalerdia jokatu ondoren. Eta egin joken galdera bat, Juan Ignaziok egin zion galdera bat, erkiagari, zuk Ibarruzeakin jokatzen duzulako aizea gehiago remetatzen, berari konfiantza emateko, eta berak esantzun bai, konfiantza emateko Joni, zeren Jon dator, eta aipatuzun zuk esan duzun bezala, Markinan Grand Slam jokatuzun erekin, afizionatu, orduan ez dago gotxuta, eta orduan nik berari konfiantza emateko, errematatu ditek, beak izan dezan konfiantza, lasaitu dadien, bere lana zein inbier dut, jakin dezan. Eta gainea esantzun oso gatsa dela, esantzun, Ibarruzentzat, Jonentzat oso gatsa izan behar du, maila hontan jokatzia, eta nerekin jokatzia. Zeren irabazten badugu, jendeak esango du, niregatik irabazi dugula. Eta galtzen badugu, jendeak esango du, Jonengatik galdu dugula. Eta orduan presio hori izan dezake Jonek. Galdera Jon, presio hori izan duzu? Egun lehen komentatu ez? Aurreko winterren, momenturen baten sentidu alizena bala presio hori ez, askotan hori da, irabazten bozu, obviamente aritzek irabazten dago, eitzen da bezan tantuan agaitxiketa hori, eta gero txartu ibili eskero, foku neuregan jauzi alzan ez, eta, karo, neuken presio hori, komentagoten modun, nien nengun oitxute bez txapelketa hone jokatzera, nahi nagoan jarraitzu txapelketa hona jokatzen, eta uste nagoan, aritzekin jokatu winterra eta txapelketa txar bat eitzen banagoan, ja geixa ez hostiela ditxuko bez, jokatzeko, orduan, sentitzen nagoen presio hori, aurten kiston aukeri dauket gauzak ondo itxeko, ondo enbitxuaz, nahi jarraitzu maila honetan jokatzen, eta azkenin da, neure burua ipinotzen presio handi bat, ez toztena lagundu kasu askotan. Baina, bueno, aritzek asko lagundu uste, presio hori kentzen, eta gaur egon uste hau, presioan asunto hori askoz beho beto erutotela. Laka, galderen beste zail... Galdera ez, baina puntualizazio bat. Lehen esan dau, zestiaz gozatzen jarraitzun nahi dabela, eta hori,
Nik opa dutzut urte askotan, zestiaz gozatzen jarraitzeko, eta guk holan, guk zuekin gozaukau, zuek ikusten. Eta presio hori kendu, aldala, segon, ez da apostarik eta hori, da bai, bada hor, baina presio hori kendu eta pelota jokatzen. Eta guk asko gozatuko. Hori zelotuko opari. Bai. Ergazko. Jon, presioa sentitzen da, bertsua botatzerakoan. Baina zorionez, ditu bi solaskideak, ez dakit zenbaterainoko presio hori sentituko duten. Pakito, Unuzkeo, Iaioa eta eskarmentu hondikua da, Luziok ere baditu bere ibilbidea. Pakito, bertsoren bat badeu gaurkoan edo? Baina aurrekoan esan luken zin egin bota biukela. Botazak lehen da bizi, eta gero Luziok. Bueno, zertxe bai botako ba, Joni. Ibar luzea izenez, jaiotzez markina, biak ondo ustartuz, pilotari fina, iaz aritzetazuk, txapeldun domina, aurten bide berean, urratz bat egina. Favorito artean, ukatu ezina. Favorito artean, ukatu ezina. Garra, Pakito. Garra. Luzio, baldeu zerbait, baldeu. Bai, bueno, esa presioia esan duzu, eta bertzotan presioia ez dakit, baina tximeletak zabelean, baina, bueno, tengo dugu zoz. Bueno, ordu dira. Mundu borobil, ontan badira, hainbeste hizkuntza mota, pelotario ondo dakigu, asko ibili garata. Naiz taulertzeko horrek dakarren, kate begi edo soka, gureak bizirik iraundezan, horixe zaigu inporta. Zeinen ederra den ustartzea, euskara eta pelota. Euskara eta pelota. Laka eta Pakito, orbiak bertxotan, ni ez naiz gutxiago, aznadikantetan, Ioni bar luzea, hau zabalikan, nerea ibarzabal, falta bakarrikan, nerea ibarzabal, falta bakarrikan. Egin dutakoa bete diat, Pakito? Ez nian gutxillo espero, Bueno, Jon, taiontan ustartu ditugu zestapunta, hau da, pilota, euskera, bertsolaritza, eta benetan plazer izugarria izan da, zu lehenengo konbidatu ofiziala eukitzia podcast honetan, txula podcast honetan euskeraz, soilik hemendik aurrera egingo deguna. Beraz, mila esker, bihotzetik Jon, sorte honera, jokua badakazue, eta neri, sortea dalata, boatzen naiz Brizporreko ondarrezaren azkenengo urtetan, ez, beretera nua, eta antxe kontrakantxan salto egiteko kiniela puntua jokatzeko, tantua jokatzeko, ez, eta nik esaten nion, aurrega, suerte pixkat, ez, beak esaten zidan, ea, suerteari laguntzen diogun, ez suertea guri baizik eta, ea, guk
suerteari laguntzen diogun. Eta zuek konbentzitutanago hoize jokua izugarria dakazuela eta aurkariak dardarka espadaude geroago seguru dardarka jarriko direla. Beraz, bezarka da handi bat jon, Floridatikan, eta hoize taindu, asko entrenatu eta eutxi goiari. Luziolaka, eskerrik asko, lehenengo aldia hemen podcastan, txulan, eta Pakito Lujanbio. Zuri. Eskerrik asko zuri eta... Bai, izango dugu elkarren berri. Bueno, eta entzulea zareten hoi, zar esanik ez, eskerrik asko, eta datorren hastian, izango dugu zerbait gehiago izpide, beraz, arratsaldeon edo Gabon eta urrengo bat arte. Jon, Lucio, placer bat zuekin solosaldi hau izatea. Goendik segituko genuke, baina utzingo jautza pixka bat disfrutatzen familiazioik hori da, lango gura dike. Utzingo jau. Bueno, eskerrik asko,